Hartu dugu makile bat ginen, eta egon da, bategaz, jotzen eta beste ez dututen erosten zuen zela, esto. Hola, baina abesti nervien. Hola, baina bateria! Hola, que va?
asko gaztetzeko jende guztiak egin gure lanagatik, gogorra hartzen gaitu kasino momentuan eta maitasun osoarekin. Zaindu daukazu leku hau, privilegiatua da, bai, dagoen lekuagatik. Hori asko zaindu behar duzu, begiratu zer gertatu den Otzerotan Rekalen berriro ere. Orduan, zaindu benetan zuen leku hauek. Azkenean, gelditzen zaigun azkeneko gauza da, kontrolatu dezakegun azkeneko gauza da gura. Eta gure dira, beraz, hala, animo, aguagoa, zamurretan,
da.